Kaixo eta ongi etorriak Astelehen honetan magazinera, gaur hain zuzen ere urriaren 31 da azkeneko eguna urri honetakoa eta gaurkoan bi elkarrizketa izanen ditugu. Lehenik eta behin Patxi Urrutia gure analista politikoarekin egonen gara, bakizua 15 behin hemendik etortzen dela, eta bigarren elkarrizketan berriz Mai Salvadorrekin egonen gara, bera Kantu Kolorez talde ezagunaren ahotsa da. Eta haien azkeneko proiektuen inguruan arituko gara, abenduan estreineko bat eginen dutelako Baluarten. Hori dena baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1877an Thomas Edisonek berak asmatutako fonografoa nola zebilen erakutsi zuen lehen aldiz. 1989an Bartzelonako futbol taldea sortu zen. Futbolari britainiar, suitzar eta katalanak ziren Joan Gemperren agindupean. 1961an Ameriketako Estatu Batuek Mercury kapsula bidali zuten espaziora, barruan txinpantze bat zioalarik. Eta 2001an George Harrison, The Beatles musika taldeko kidea, gitarra-jolea, hil zen. Aste honetan agenda kulturala beteta dator, ikus dezagun zer dagoen. Gaur astelena Gary Carpenter konpositore britainiarraren Mamu kantak lanaren erabateko estreinaldia egingo du Euskadiko orkestrak, Baluarten 7:30. Asteazkenean antzerkiaroa, trapu zikinak antzerkia egongo da 7:00. Hortzegunean ipuinen lapikoa ipuin kontaketa izango dugu Izaskun Mujikaren eskutik, Laban 6:30. Hortziralean berriz, Amaiur ipuin kontaketa musikatua Amaia Elizagoien, Irati Celestino eta Leire Celestinoren eskutik, arratsaldeko 8:30 Laban. Eta ezurrentzako kaiolak Amaiurtik, kostelazioak olerki eta musika errezitaldia Labagunean 7:30. Larun batean Laban ekitaldi mordoa. Lehenik eta behin, Kiratsa 2022 Etxepare sariaren inguruko hitzaldia Eider Perez eta Iban Ilarramendi ilustratzaileen partetik Laban 11:00 aurrera. Ondotik, irakurzaletasuna sustatzeko proposamenak ikastaroa Labagunean 12:30 aurrera. Zorte txarreko otxoak ipuin kontaketa Maite Frankoren eskutik, Laban berriro ere 6:00. Eta gauero esnatzen delako ipuin kontaketa Labagunean 7:30. Igandean berriz ikusi-makusi ipuin kontaketa Laban 11:00. Eta Kaskaroten antzerkia Antxoengo antzokian 6:00. Eta bi astea artetik behin, hemen izaten dugu Patxi Urrutia gure tertulianoa, gure analista politikoa, baino heldu den aste artea besta da, eta Patxi nahi zuen joan Benidorrera edo ez dakigu zehazki zer egin nahi zuen, baina ez zer etorriko heldu den aste artean, eta beraz gaur etorri da Hortziral honetan,
aktualitatearen errepaso politiko bat egiteko. Beraz, atxaldeon, Patxi. Baita zuri ere? Orden aste artean Benidorrera? Bai, justu. Badugu Benidorr nahiko hemengo beru hauekin, ez dugu hemendik berotu behar iduzkia harpatzeko hemen. Bueno, iduzki igualez, baina berotasune behintzat hemen dugu egun guziz, eta ja... Igual txantreako piztinara eraien. Bai, aspertuta gaude, ez dakiko noiz hartu iraungo duen, eta gehien bat ondorioak ekarriko dituen unek. Baina, Patxi, bastandarra garela, olako bero gehiagi aspertzen gara, guk euri pixke behar dugu. Bai, gero, gure ingurugirua, nekazalgoa denez, jeikite lehen behintzat egiten zen emiziko gozan, zerure begiratu ikusteko zenolako egun izango genuen eta zenolako ondasuna biltzen alko genituen, baina orai beste modu betera bizitzen bada, askoz ere gehiago pairatzen ditugu horrelako egoera, bai, ez dugulako deus konprenitzen. Lagun batek erten zuen, eguraldi txarra beti hartzen dugula eurie, baina baztanen eguraldi txarra ona dela. Bai, klaro, zerren nondi datorren aberastasuna ura da ona, eta urak kartzen ditu, ez baztanen mundu guztian ura beharrezkoa da. Asietireia horrei privatizatu behar dutela alde guztietan, oseak pentsatu, ja ona den aberatsak nahi balime dute beraien ganatu. Lehengo egunean, Patxi, irakurri nuen, liburu batean nintzen irakurtzen, eta Botswanan, bakizuen Afrikako herrialde hortan, han omen dute ikeragarrizko obsesioa euriekin. Eta han, egunon, erran beharrean kaixo, beren hizkuntzan erten dute, indezala eurie. Hoi da, haien agurtzeko moduen. Bai, eske gainera, beraiek bai euriaren ondorioz bizitzen aldirela, erren dut, lurretik, lurra lantzen duten guziak, adibidez Malin, lehortea da, oso lehorra da hango klima. Baina maiatzean, maiatza pasata ekainean, hasten dire urjauziak. Baina kristuen borraska botatzen ditutu, 2 hilabetez. Eta behar dute, urea ongi datorren zeren, eta gelditzen balime dire pixket motz, mijo ez da ontzen, eta beraien usta ondatu egiten da parte handi batean, ez? Eta horrengatik hor behar dute egon beti zerura behira, zerengatik beren urte osoko janaria hor dago tartean, eta urearen ondorioz izango dute, ez dute izango, ez? Eta, uste dut jende guztia lehen behintzat zerura eta lurretik biziginenok askoz ere gehiago hurbilagotik ikusi dugu eta askoz ere kezkatiago izan gara beti uraren inguruan, euriaren inguruan hitz egiterakoan. Eginen baztanez beraz, eta bazaren nola eurie beharrezkoa dugun, hain zuzen ere, baztango lur emankor horiek hortik heldu direlako, baztan berdea baldin bada, hain zuzen ere, euri handi ziten duelako da. Eta ez dakit, Patxi ala segituko den handiz denboraz, erten genuen bezala, bero ikeragarri hau ditugulako, baina gainera, badirudi, hau, unterakarri dakun modelo unekin, Patxi, aitzin segitu nahi dugula. Aurrera segitu nahi dugula. Eta hor dugu, hain zuzen ere, Magnak, Nafarroko, enpresa kutxako horrenetako bat, CO2 isuri dagokinez behintzat, erdizen proiektu hori egin nahi duela, Patxi. Bai, kontradizio guztiak agertzen zaizkigu eta beti izaten dugu hamek aldiz erran duguna, ez? Alde batetik daude kapitalaren interesak eta bertze hemen bertan bizi den jendeen interesak. Hemen ere argi dago horrelako zerbait badagoela tartean, ez? Hemen zer ari gara, zertarako bizi gara, zer nahi dugun hori denak beharko genituen guk ondotik eta hurbiletik ongi aztertu eta ikusi zer egiten aldugun, ez? Kontradizio handi horietan zer dago, gaurko gunean ekologiari buruz ari gara solasean. Antiekologikoa, erabat antiekologikoa den zerbait sartu nahi dugu gure WhatsAppean. Gure geletaraino sartu nahi dugu hori ez, eta bertzein bertze gauza ere zerengatik. Aurten gertatu dena da, erdizek ez duela pairatu, bertze lurraldeak pairatu duten, adibidez, kaltea ez, idortea. Zertaz, ez da hidu zertaz. Nahi ditugu herri txikiak mantendu eta uste dugu beharrezkoa dela, gainera etorkizunari begirare zuteak horre egiten aldire, mendie abandonatzen bada, edo zen gauz gerta daiteke. Baina gara, hoi teorian defendatzen dugu eta gero praktikarak xuxen kontrakoa egiten dugu, ez? Kontradizio handi guziak kapitalaren mesedetan egiten ari gara eta, hau, uste dut oso kezkagarria dela, ez? Ez palime ditugu gauza hauek hartzen, ez palime ditugu gure natura zaintzen, gure natura maitatzen ez du zer egitekorik eta gainera,
Gauza bat erran nahi dut, gaurko egunean baditugu ordenagailua, baditugu ez da izen bat tresna, kotxeak, abioniak, aten gara, asteburu epastera ez da inorat. Eta gero hainbertze gauz ez dakigu. Eta hori dela 600 urte gure aintzinekoak erregearen kontra jarri ziren, eta ez zuten utzi erregeak lur haue bere ganatzea. Hori dela 600 urte, ez zuten, ez egiten irakurtzen, ez egiten ez da izan bat gauz egiten. Baina bazekiten beren duintasuna, beren janbidea nondik zetorren eta horren aurrean beraien duintasuna, beraiena beharrezkoa zena defendatzeko orduan, beraiek kristuin erakustaldia egiten digute. Erregea igorri zuten a la mierda. Eta hori da guk ere egin behar dugun, erregea momentu honetan izan diteke magnesitas. Baina horiek doazile nahi duten lekure, guk hemen bizi nahi dugu eta hemen hainbeste jende gainera naturarekin harreman honetan bizi nahi du, eta bueno, horri proetxoak kenduz ere bizi iraun. Horiek denak kendu nahi dizkigute. 600 urtez izan dugun atxor bat kendu, bai, kendu gainera. Porque ez dute ezten saldu, kendu. Bueno, eta zertako ez diet eskintzen baztango nekazariei, ja nahi duten prezio berian erosi. Beraiek deretsuren bat izango dute hor lanean 600 urtez arituta gero, ez? Pues ya está, pues saldu prezio berian. Ez, etxekoei kendu, kanpotarrei emateko. Baina nongo buruan sartu daiteke. Hau da, saldu nahi digutenak, eta karo, ikusten baduzu ja, almandozen egiten dutena, jendeari galdeketa bat egin nahi zaiola, eta horren kontra izatea, baina zer da hau? Esklabutza bizi metodo bezala onartu edo zer? Ez dut ulertzen, hemen unekin erabat kezkatuenago, zerengatik hemen gure etorkizuna dago, ez horrekin bakarrik, baina hildo horretatik ganez, gure etorkizuna izorratu dago. Eta horrengatik behar dugu buru belarri hor mantendu, eta ez utzi horrera pausu egitera. Eta gero gauza bat, errai dut. Guk hoiei ematen albadiegu denena den gauza zerbait, guk ere hartzen alko dugu baztanen edozen gauza edozein lekutan, baztanen edo beste lekutan errai dut. Ni nahi dut, joango nahi zikuilu batera, taratze bat hartuko dut. Hemen gauzak ez dire respetatzen, ez dire kontuan edukitzen jende guzien onurak non dauden. Hainbertze gauz bat ditugu hor eztabaidatzeko eta gehien bat txikitatik irakurtze digute aberatsa dutela ondasunak izateko eskubidea eta gainerakoak zer? Hoi ez, baina hoi denago behar ditugu ongi aztertu. Pentsatuko bagenu, xuxen, pensatuko bagenu buruz, zer dagoen eskutartean, ordu erdi bet hartuko bagenu serioski, aritzeko konturatuko ginen, hau kristuin bekatua dela, zerbait errategatik ez, hitzen bat ibiltzeagatik, baina eske hau onartezina da, inondik ere ez da onartzen alta, nik bastante guzti erraten diet, baina gurea dena gorde dezagun, gurea dena. Eta soberan balin dugu, orduen hitz eginen dugu norekin partekatu. Patxi, Iruñako norbait ere baldin badago aukusten eta ez du sobera ezagutzen kontua. Zergatik erdizeko herri lurroiek, bazkatzeko erabiltzen direnak, zergatik dira ingarrantzitsuak bazka? Begira, lehenbiziko gauza, hazienda hor sartzen delako zenbait hilebetez, eta, bazka ez badago, udan nahiko bildu edo berzegiz ere, redut bizpiru hilebetez, hazienda, bai behiak, bai ardiazaldiak, hor azten dira, ez? Eta, hor, kristuin aberastasuna da, zerengatik, animaletaik bizi bada jendea, hor bizpiru hilebetez, janaria ziurtatua du, ez du pensurik erosi beharrik, eta hazienda gehiago edukitzen aldu. Horrengatik, lehenbiziko gauza, eta gero bigarren gauza da, ekologikoki geragarri txarra dela, hori gainera da, babes berezia duen lurralde bat, eta inbertze espezie izango direnak, eta gero badago bertza gauza bat ere, hor kamionak, burrumbak, bombak, eta lurra mugitzen dire, eta horren ondorioz iturriak ere mugituko dire, eta gaurko egunean, ura daukaten eremuak edo etxeak gelditu daitezke uri gabe. Eta gero ja ondorio guziak, pixkanaka dena badoz, badago bertze horrelako mehatze bat magna daukana Monkaio inguruan. Eta horre mugitu egin ziren, baina azkenean onartu. Ura eraman behar zieten ez da gizer, bakizer ez da gizer, eta horre berriki entzun dut, ari direla berriz ere mugitzen zerengatik promesak egindako guziak, denak hankazko utzi dituztela orai eta bertze izai direla. Eske, guk gure eremua eta gure lurra babestu behar dugu, eta orduan egin behar duguna da, hemen lan egiten dugunok, hemen lan egiten dutenak, hemen gelditu, eta hemen aberastasuna denen artean banatu. Badago unitzen dako, banatu denen artean. Patxi, nekazaritza hori gande mendeko kontua da, hori iraganeko afera da.
Begirazazu, gauzak aldatu egiten dira, eta gaur xurie dena bihar beltza izan daiteke. Eta gaurko egunean, nolabait ere, tresna handiekin eta jateko honi biltzen da. Baina gaurko egunean horren inguruan ere aztertzen eta ikesten ari diren jendeak, erraten dute ondoko denborako arazo handiena elikadura izango dela. Eta horretarako gu behar dugu mundu bat antolatu non denendako izan daiteken, non denen beharrak hasi daitezken. Baino, magnesitakoek erraten dute, 20 urteko erauzketa egiten dutela arrobia, baina gero 5 urte hartuko dituztela, hoi dena xuxen eta leheno bezain ongi patzeko. Begira, lehen bezain ongi patzeko ez dago hemen deus gertatzen, eta gainera badakigu hie denak nola funtzionatzen duten. Zu ez da pastuzaren haunitzetan hortik, baina hor mendiek eta mendiek egine dituzte hainbertze lurrarekin. Hainbeste hor botatako lurrekin, eta hoi zerbait hortik pastean zerbait ikusi balin badugu zikinkeri izan da. Eta hor, inoiz ez da berreskuratzen gauza bat lehen zegoen bezala. Eta gainera, zertako guk utzi behar dugu gure lur hoberenak multinazional baten eskua. Zerk agintzen gaitu guri, zen horako jangoikoa dago nonbait horrelakoa guri agintzeko. Guk horiek ezin ditugu onartu, eta guria badira. Eta erreak edo inzendioak heldu direnean, zer pasten da? Gero gaten dira ondotik, zer edo kalkuletu ez zuten. Edo ez zuten pensatu ere mendien nola nahi utzita gero ez zela deuspastuko. Hemen jendeak bere babesa, bere gauzak defendatzeko orduan gauza bat erten du horren alaberakoa. Baina ez da gainera hemen ez da zerbait pensatu dena, hemen da naturak irakutsi gaituena. 600 urtez gure arbasoak mantendu duten duintasuna. Eske baditugu zenbait, ezin daiteke gaia, ukiture egin, hain da sakratua. Nola egin dezakegun hori? Non begirazazu Borboin astopito baten kontra, orduan ez zuten onartuko horrelako bat, guk onartu egiten dugu, hainbeste doktorau, filosofia, ez da zer lizentziaturak eta ez da izen bat gauzen ondorioz, ez gara hortaz ere konturatzen. Gainera batzuek erraten dute, karo, suposatzen da, erdizeko arrobi honek ez duela hartzen, magnesitan arrobiek ez duela hartzen erdizeko herrilur guziak, ez duela hartzen paraje guzia, baizik eta 28 inguru, 30 hektarea gutxi goiti baiti. Baina, karo, batzuk erraten dute, 30 hektarea arrobia egiten den tokia, baina horrek, goratzen duen hauts guzi horrek, bazikintzen aldu inguruko belai guziak eta inguruko larre guziek, eta beraz, orokorrean, akaso, erdizeko, ez dakit, parajen erdia edo gehiago, erabil gaitzak bihurtu. Begira, lagun bat dut hor bizi dena, eta erenegu berarekin nahitu nahiz bazkaltzen. Eta, horiek adibidez Iruñera joan behar dute, alde batetik amaitzaielako zor nahi zuena bizi, eta gero, badoazi Iruñera bizi, bidenar ere, gauzak hor aldatu egingo direla. Zuk usten duzu zure txintzinetik kamiona pasa eta pasa, kargatuak, hainbertze 1000 kilokin kargatuak eratetunet. Eta begirazazu, etzaigu inporta arrazoi bat ere ezpadago. Gure jendeak nahi badu eta horko jendeak nahi badute hoi atxiki beraien bazkak, beraien abereak bazkatzeko eskubide osoa dute. Eta inork ez dieken zena. Arrazoitu egiten ditugu, baina arrazoi horiek gabe ere, arrazoi milaka badaude, gai honekin finitzeko. Hemen, jende hauen, horko jendeak, dire, lehenengoz, agintzen dutenak, aprobetxatzen dutenak, eta horiek behar zaila galdin. Horiek babestu dutelako 600 urtez horko aberastasuna. Baina Patxi, erraten dute hau Nafar guzien interesekoa dela arrobia, eta beraz ez dela bastandarren afera hor erabakitzea, eta Nafarrei dago. Euskara ez jakiteare bastandar guzien eskubide omen da. Nafar gobernuaren alabera, gero. Eta gero zer egiten dute. Baina hemen, noren ez dakit, horrelako gai honekin iduritzen zait, jendeak errepikatu egiten dutu, telebistan erraten dituzten astakeri guziak. Noiz hasi behar dugu gure kabuz pensatzen, eta gainera gure kabuz pensatzen dugunen, ez dugu beti arrazoina izanen, baina nola borondate hona dugun, zuzenduko ditugu okertzen bagara ere. Beraiek badakite magnan zer behar den, eta magnain inguruan eta magnain onuretaz bizi diren zenbait jendek horiek ez dakite.
Hemen, kanpotik tortzen direna dire listua bakarrik mundunten. Ez dute deusik egin. Morrontza alde guzietara eraman besterik ez dute egin. Plusbalia guzia beraien ganatu besterik ez dute egin. Zuteak prestatzen ari dira. Lur zoruak ondatzen ari dira. Horko iturri guzia ziatzen ari dira. Eta hori dena da ona. Baina, Patxi, eta 230 magnesitako langilekin zer? Bire, magnesitako langile kopurua hor dagoia. Eta ez duzu inor hartuko. Eta horiek jubiletuko dire. Baina, hemen kaleratzen diren langilea bakarrik izaten diren enpresak arazoa dituenean kezkatzen direnak. Horai Pedronor eta horiek orai hor daude, segurazkire, datorren astean edo edozein egunez kaleratuko dituztenak hainbeste. Ez ditudu ikusten horrelako jende horiek uneteldu direla horien lanpostua babestera. Beraien lanpostuak ez dute usteko balio. Bakarrik saltzen dute produktu bat ustela dagoena, lanpostuak. Lanpostuak bukatzen dire. Eta behar amazkito 20 urte beren lanpostuekien itxiko zela beti mehatxuak egiten. Eta gainera, bakotxak antolatu berze modu batera gure gizartea, bilatu berze lanpostu batzuk, hor ados jarri gaitezke. Baina, karo, egiz eta arrazoiz egongo bazinete, hori jende inportzaien gauza bakarra da hortik lapurtzea, hor dago notasuna, jende guziena dena, baina ez, magnarenak, eta magna hor hainbertze diru ari da gastatzen gainera propaganda, publizitatean, horrelako gauzak egiteko. Baina, nik uste dut eta espero dut hor ez dutela lortuko beraien nahi dutena. Eta gainera, erdiz bizirik plataformatik erraten dute hor ja badirela lanpostuek, hain zuzen erten genuen, handik nekazariak bizi direla. Zenbat mile lanpostu izan dire 600 urtez, hor ibili diren hazienda guziek kontutan hartzen balin baditugu. Eta izaten aldirenak bertze 300 urtez. Exacto. Ez dira izango gutunto begera, ez baitu beraie bezala gure altxorra gure onduan ditugun gauzak babesten eta errespetatzen, gehien bat gure natur ez dugulako eta errespetatzen beraiek egin zuten bezala. Gero, oraiko egun hauetan, haize bero egiten duen, ez dakitzer ekologiko, aldaketa ekologiko badago, bai, orai komentari bat egin eta uste duzuzu konpondiko dituzure eratzuak. Venga, guazen mugitzen, hasi mugitzen, horrelako gauza moztu, horrelako proiekzioak, horrelako planteamentuak atxiki eta kanporatu. Patxi, eta Almandoz zen ez da galdetuko. Zer pasten da Almandoz egin bazen? Ez dakit nor, baina nik uste dut, miserablen hauniz behar dute izan herri hortan. Bestean ez da posible deus ulertzea. Galdeketa bat egitea jendeari zer pensatzen duen jakiteko, eskuin muturra. Eskuin muturrako haunitz izango da herri hortan doikabe, eta horiek erabaki dute, baina gainera zue, beraiek hor daude, kaskoan ja. Baina, hoi bai dela ulertezina, osake, nik eta zuk liskar bat dugule eta hoi botuen bitartez ezin daiteke erabaki. Horik erain dute bai ez dela efektibo edo ez dela ejekutibo edo berdin du, baina nolabait ere erakusten du gure voluntatean onden, inoiz ere gok behar dugu errespetatu gure erabakitzeko eskubidea, hori da, eskubideak erabakitzea, gure etorkizunak edo gure gauzak erabakitzea, jendeen gauza importantena da. Abereak ez garenez, aberien gainetik gaudenez behintzat, buruekin ere adarrak izateaz aparte zerbait egiten dugu, ez? Pentsatzeko dugu hor, baina horrelako gauzak egitea hori da el maximum. Baina eta, pixketa, Almandoz berezia da, ez? Zentzu hortan bastanen. Pixket, ez dago gainerako bastanen sintonia berdinean edo. Beti izan dugu norbait berezia horra aritu dena politikan buru belarri eta beti eskuin muturrean. Eta doikabe horren inteligentzia bertze eremuetarare iritsi da nonbait. Edo bertze gauzetarako erabiltzen dute, ez dakit. Baina, hori fuertea dela bai. Fuertea, oso fuertea da. Azaroan 20an bozkatzera, Patxi, beraz, zu ze bozkaren alde eginen duzu? Ni ez dakit bai edo ez, nola den galdera, baina hor iraundezala errespeta. Bai, galdera da uste dut, ados zaude erdizko lurren okupazioa Magnari ematea? Ja, horrelako, ez nago ados. Eta espero du jende hauniz ez dela egonen ados. Eta uste du politikari horiek ere behingoz, eta gehien bat lurrari buruz egitz egin nahi dutenean, eta herri txikiak desagertzen ari diren
kezka irakutsi nahi dutenak praktikara eraman dezatela. Eta hemen geroa bairi egiten diote deialdi berezi bat. Hor badute montatu tendentzia bat barnean, ez da berde hitza edo ze nolako hitza Sozial berdeak. Sozial berdeak, pues berdeak hasi egitezela pintura erosten, zerbait berde etzeko hemen, zerengatik berdeak eta gero horrelako proiektu antiekologikoak babesten bali badituzte, horrek ez du ez buruik ez belarrik, eta beraiek ere pentsa ezatela ze demonio dute beraiek ze nolako ekarpena egiten dion baztani horrelako erabaki batek. Ez que hoide egin beharko genuen, ez dute, zertako ez dute patu karria sinatzeko notarioen aurrean beraiek egiten duten proposamena. 20 urte zau, hainbeste lanpostu, ez da izer, bakizer. Zertako ez dute kartzen, ez dutelako egin nahi. Zenbat, non daude lanpostuak? Non dute sinatua? Non dute abal bat, berme bat, hor jarri dezatena oidena lortzeko? Ez dago, ez dute hitza, gezurra, miserie, eta horren inguruan, almandoz, ez guri ez ukitu, guk eginen dugu gurea. Nola baina, zuek babesten duze hoi? Zuek babesten duze kanpotik horiteko norbait, gure etxean, ez du zentzuri. Bueno, Patxi, magnesikitako hor segurazki mozkin handana bat lortuko ditu. Zalantzarik gabe, gainera oso errez dute, zergatik gainetik ez dute lurpean sartu beharrik, osea que... Eta Patxi, mozkin ikeragarriak lortu dituen bertze enpresa bat, orai azken egunetan bolo-bolo dabilena da Iberdrola, bueno, eta bertze enpresa energetiko batzuk baitere, Naturgai bezalakoak. Baina, bueno, Iberdrola hemen Bilbon sedea duen enpresa erraldoi hori, okerrezpanago, Patxi, 3.100 eta piko milioi euroko onurak. Baina Nafarroan, 35.000 pertsona, uste dut, pobrezia energetiko. Eta lehenguan errantzuen boikota egingo zutela, espalime zuten, langilei gehiago edo zerga berri batzuk edo jarriko bazituzten. Horiek ere, arrazoien gainean, beraiek ez dakite dirua non sartu, eta inbertze jende gozez hiltzen, eta unitze jende etxetik aleratzen, eta inbertze jende berotasunik etxean izateko aukerarik gabe. Hoi da, eskaintzen digutena, egiten dutena. Bueno, hemen uste dut bekatu handi bat, eta bueno, hitza, igual ez da, bekatu hitza ez da, igual, importantena baina, edo argiena. Baina oso fuertea da, zerengatik, diru hoi gehitu zaien, bere negozioari gehitu duten lurroi, ez da beraiek egindako lan baten ondorioz. Ez da izan, bertze ameka etxe gehiago egin dituztelakotz, edo bertze hainbeste zentral egin dituztelakotz ez. Hoiek, bakarrik, hoien diru hoi nondik dator, edo aberastasun hoi nondik dator, guri rezibuan egunero edo hilebetero jartzen diguten diru baten, edo kentzen diguten diru baten ondorioz. Eta diru hoi ez da izan, guk gastatzen dugun argia ordaintzeko, barkatu. Baiziken eta diru hoi da, beraien sakelea betetzeko besterik gabe. Hoi plusbalia bat da, horrek produzitzea balio duenaren gainetik guri dirua kenduz, denei pixkanaka kenduz, ebatzi dizkigute 3.450.000 euro. Bakarrik espekulazioaren ondorioz. Baina ere izanen dute haien gastuak eta haien inbertsioak. Baina gastuak, inbertsioak, denak ordainduta 3.900.000, bueno, ja, milioi gastu guztiak ordainduta gero. Eta horrek ez du inolako ondorioik ekartzen, horien lanak nahi dut. Horiek ordaindu dire, gastuak ordaindu dire, jornalak ordaindu dire, aberiak ordaindu dire, propaganda ordaindu da. Eta oraindik aparte, baditu dute diru hori dena. Zertarako? Pues hoide, gure sistema da, nik aldudan guzia nire ganatu. Baina zuko jo alba duzu, nik ere aldezaket nire bertze gauzaren nire ganatu. Baina, karo, gero badute, Guardia Zibile badute, polizia badute, grebak egiten badituzte langileak badabiltza, poliziak eta denak igortzen dituzte xehatzera, eta beraien ondasuna babestera. Eta mundu hau da, hola da, plusbalia da, hemen hitz importante bat jakin behar duguna erabiltzen. Plusbalia da, deusen truke hainbertze diru zenbait jendek bere ganatzen dutena. Hori da plusbalia. Porque balin bazen zerbait berri egin dutela edo zerbait, ez da deusik egin. Listo, behira zazu. Hau da, astiko gaia bezala, ez? Magnesitas.
Magnesitas ere, gaur lurroi, magnesita ateratzeko lurroi ez du deus balio. Baina gero, ondoko egunean, egingo dute, igual, erraten badute, bueno, hemen egin dezakegu dena, egun batetik bertzera horren balio aldatu egiten da erabat. Eta zertaz? Aroztegian pastu zen bezala. Claro, zer pastu da? Zer egin dute hemen errai dut? Zer nolako izerdiak? Izan dire hemen horrelako aldaketa izateko, ez? Jeti gogoan daukat, behin zizurren plenoan eztabaidatzen, ez? Behiratez horrei puntu hau nahi duzu aprobatu, gugartzen ginen, puntu hau nahi duzu aprobatu, horren alabera, hemen orai, hemen ikusten duzu lurra denak, balio dituzte hainbertze diru. Hoi aprobatu, eta gu hemendik atatzerakoan, horre balioko ditu 10 aldiz gehiago. Nork ematen dio balio horri? Guk egindako lana norbaitek izerdiak utzi ditu horrelako gehi balioat gehitzeko? Ez zegoen. Eta gero, hoi da espekulazioa. Eta sartu dire espekulazioan. Eta gero, lotsagarria dena hemen, gobernu beharko zituen jende hauek kartzelera sartu. Hauek kartzeleratu behar dira. Zertaz? Gizarte honek kristoin traba eta kristoin kaltea egiten diotelako. Ez diote uzten jatera. Hemen berzek denak asetzeko. Claro, bere jornaletik, bere etxera eramaten duten diru horretatik, parte bat kendu egiten gaitu, Iberdrolak bertzei emateko. Eta, karo, nola egiten gaitu hori? Pues, babestuz, horko presidenteak erraten duena, horko buruak erraten dutena babestuz, eta poliziare igorriz. Patxi, Ignacio Sánchez Galán uste dutela Iberdrolako burua, 21 milioi euro irabazi zituen ganden urtean, 2021an, okerra ezpanago, Bai, eta gainera hori da, txokolate elor erten den bezala. 3.000 arte pesazu zen badakoen. Ez ertizu, baina, zertu, horrek bizi guzian beharko lituzkeunak egun urte, bizi hori dena gastatzeko. Bueno, zertan nahi gara hemen? Zen olako gizatasuna daukagun, zen olako gabeziak ditugun guk, horrelako egoera baten aurrean errateko eta txalotzeko Iberdrolak zer nolakoa. Gainera diru horren parte handi bat da Hego Ameriketatik ekarria. Han, pobreak direnez, oraindik ere gehiago pobretzen ditu. Izorratzen ditu gero eta gehiago, eta haiek pairatzen dute oraindik hemen behinon fuerteago eta gogorrago, ez? Hau da eskaintzen ari garen mundua. Badakigu, laletxe badakigu, baditugu etxean ez da izen bat tresne elektroniko, badakigu ez da izer, eta gero, hau, ez dakigu egiten, ez dakigu gure artean, gure aberastasuna, gure mundua, gure egongela, hau baite gure egongela, ez dakigu gero defendatzen. Iberdrolak orden Patxi, 3.000 milioi euroko irabaziak, baina zure faktura gora. Bai, klaro, nire fakturatik pixket, zuretik pixket eta denetik pixket, horrelako dirutza egiten dute. Baina gehiena dena da, hemen beharko zena izan zen, hemen bizimodua, gobernuek egin behar dutena da bizimodua ziurtatu. Hemengo jende ziurtatu. Eta hori egin beharrean oraindik espekulazioa babestu eta babestu ari da egiten. Eta beti, bilatzen bizazu, badago beste gai bat ere gaurkotasun handia duena da erresidentziak, zaharren erresidentziak ere. Hor ere berdin ari gara. Adibidire, bat batean multinazionala sartzen mundu hortan, beraiek hortaz arduratzen, ez dute bai, zaharrei ibiltzeko ez da zaharrei ibiltzeko, da beraiek diru egiteko. Ez dute errespetatzen deus, diruaren aintzinean, ez dute deus errespetatzen. Eta horrengatik behar dugu gizarte bat non, eta neurriak hartu behar ditu gizarte horrek, non izan daiteke, aberastasuna denen artean izateko, denak ongi bizitzeko, eta ez gutxi batzuk aberasteko gero eta gehiago. Bizazu, lehen ezen inoiz entzuten hori gaurko gutxi batzuk gehiago irabazten dutela, bertzeak gutxi batzuk gehiago irabazten dutela, bertzeak gehiago pobretzeko, ez? Horai hasi da hizkuntza hori egiten, ja hasietire lotsatzen pixka bat, atzore Urkullu ez da inor gehiago hor zebilen, eta gero eta gehiago hitzoiek entzuten edire, baina neurriak hartu beharko ziren, pausuak eman beharko ziren horren inguruan. Baina hori kontutan hartzeko zerbait dugu, behar dugu, jakin ondasunak gure artean erabiltzeko, eta hor buru belarri pausuak emanez, natura babestu, herri txikiek babestu, hainbeste gauza aldatu, beste bizimodu betera, eta gainera zoriontasuna haunditu egingo litzateke horrelako neurriak hartuko bagenitun. Eta orduan
Magnako buruak eta Sánchez Galan elektrizitateko arduradunak eta beharko zuten geixu isildu, hainbeste tontakeria errankabe, eta ederki biziko ginen. Berari 18 milioi horietek ketzemali mediozkate 17 terdi, nahiko badu oraindik ere guk erakutsiko diogu gainera nola, beraz bat bezala bizi horrelako dirutzarekin. Patxi, akitzeko botako dut, Patxik etorrita errandia desaldi bat, lerroburu bat, entzun zuena, eta honekin etxiko dugu. Oker ezpanago, aita sainduak botatakoa. También curas y monjas tienen el vicio del porno. Hau da, baita ere, monja eta apezek badutela pornografiaren bizioa. Bai, atzo harritu ninduen, egunkari batean ikusi nuen aita sainduaren azkeneko diskursuan bota zuena. Kezkatu dago doikabe pornoa konbentutan sartu dela, eta, bueno, betiko gauza, apezek ere, beren biziosua egin dute pikilina eta luen artean, edo hoietaz bakarrik eskatzen, eta, karo, gero, gertatzen zaiena. Beren gezurra handienak horren inguruan egoten dire. Gusi ditugu pederastekin gertatu dut, eta orai ere, horrelako zerbait, aita sainduak dena den, bueno, beraiendako baliogarri izango da aita sainduak horrelako zerbait salatzea, ez? Baina beste aldetik ere beharko dute azterketa bat egin beraien sexu harremanetan edo sexu beharretan edo zer demonio pesatzen duten eta zer demonio egiten duten, ez? Baina gehien bat kezkagarria dena, zenbat aur, zenbat ume gaztetxo izorratu dituzten beraien sexualitateari buruzko egindako hausnarketak eta gehien bat egin dituzten praktika ustelak eta iraungarriak. Patxi, holakoa da gure mundu, apezak erraten dizu zuri ez ukitzeko zure burua, eta gero bera pornoa begira, eta Iberdrolako buruak erraten dizuzuk ordaintzeko eta hau dela dagoena, baina berako 21 milioi sakelera. Hau da gure mundua, Patxi. Bai, Andre. Bueno, segituko dugu. Gaurkoan hemen utziko dugu, eta hemendik 2 aste hartetara, hemen izanen dugu berriz, Patxi bere mingain zorrotzarekin, ikusten duzen bezala maitasun handitzez herriarekiko, ez hain bertze batzuekiko. Patxi, mila eskerrak gurean egoteagatik. Zuri. Bueno, segurazki, hiloak ditugunok bereziki ezagutuko dugu Kantu Kolorez, delako taldea. Eta, hain zuzen ere, joan den urtean, jada, hemendik Nafarroatik ere egon ziren, hurbiltzen dira, Euskal Herriko zoko honetara, noizuenka ere bai. Eta, hoixen baraininen, ibili ziren ganden urtean, eta aurten baluarten ere egongo omen dira, abenduaren 27an, zehazki esna zaitez, haien ikuskizuna estreinatzen, eta guzti horretaz solasteko, eta gehiagoz, Mai Salvadorrekin gaude, hain zuzen ere Kantu Kolorezeko ahotsarekin eta aurpegi ezagunarekin. Atxaldeon, Mai? Atxaldeon, zemuz. Bueno, arrasongi gainera, erran barra dugu, Maiek utzi digula gaurkoan Mai deitzen, Maialen da, baina gola konfiantzan, xaloan dugu konfiantza, eta Mai deitzea eskatu digu. Beraz, Mai, 27an estreinatuko duzu, esna zaitez, gogotsu horretarako, Nafarroara etortzeko? Oso gogotsu, bai. Ja, arestian aipatu duzen bezala, Barainainen egon ginen eta harrera zoragarria izan genuen, hortaz, orain bueltatzea, oraindik gogotsuago eta nora eta baluartera. Hortaz, hemendik gonbidapena edo egiten dugu, animatzeko, bazuk esan duzu, seme-alabak, lobak dituztenak, bertan musikal berria estrenatuko dugu. Musikal berriak beraz, sorpresak hor, egongo da, sorpresa horiek lehenagotik kantuak ikasteko aukera, Mai? Batzuk bai, gure esna zaitez diskako kantak egingo ditugu gehi aurreko diskako gure hitak Peruko kodriloa ezin dugula ahaztu, eta beste kantu ospetsuren bat ere, baina ez dut askorik esango, horrela misterio pixka utziko dut. Esna zaitez, Mai, beraz, diska hau, ez dakit, zergatik izen hau, zergatik, ez dakit, gai hau?
esnatu behar dugulako azkenean planetaren alde egiteko, ez? Ikusi dugu nola doan azken bolada honetan, temperatura aldaketak, planeta bera, klima, plastikoak, bai, dena dago pizkatxo bat, ez dugu esango bere honean, hortaz, guk azkenean egiten ditugu aurrentzako kantak, eskoletan lantzeko bereziki, 2 urtetik 12 urtera, orduan, pentsatzen dugu, azkenean musika bidez bestearen helburu nagusia, esnatzeko garaia dela mezua eskoletara edo gure txikientzat eta esain txikientzat, kanten bidez horrela sustatzea, ondo dagoela, ez? Eta orduan, esnatu behar gara, mundu jasangarriago baten alde. Nahiko lo gaude, oraingoz mai, hola denak gure sartuak egoten gara gure pantailetan, gure egunerokoan etxean. Erraten dute, etxean pasatzen dugula denboraren uste dute 95 inguru, pentsa, ez? Horre nahi dut, nahiko hola, ez? Altxatuak gaude, hola pixket preso gure kaiola txiki hauetan. Arrazoi guztia, saiatu behar gara, alik eta zoriontzen bizitzen, baina naturak ematen daizkigun baliabide horietaz ere gozatzea. Horretarako zaindu egin behar dugu, zaindu behar dugu ingurua eta zaindu behar dugu, pizka bat norberak eta albokoak, azkenean ingurua zaintzen, ez? Bai, zuek baduzte espazioa, pentsatzen dut, bai, ez hori delako zuen espiritua, aietzen zaizkie aurrei kanta hauek, eta gainera erraten dugu aurren bitartez ere bai, helduei iristen zaizkie mezu horiek, baina bai, iduritzen zaizue pedagogikoki erran nahi dut betetzen duela bere funtzioa, iristen dela aurrek, sortzen direla bertze balore batzuekin, edo, behintzat ez, iristen zaizkie kontu berriak. Bai, azkenean, hori da, behintzat jaso egiten duguna, ez? Batez be, Bizkaia eta Gipuzkoaldetik igual gehiago egon gara emanaldiak ematen, baina sortu dugu kantukolore.eus web horrian proposamenak ditugu, kanta bakoitzerako proposamenak, utxunak betetzeko, margozteko, eta pentsatzen dugu modu batean edo bestean mesua pitin bat bada ere heltzen dela. Bitu duela, 5 bat urte, edo 4 bat urte atera genuen nire gorputza da, ez? Pizka bat. Nire gorputza da, asketa librea esaten duena. Nik pentsatzen dut denborarekin jakanta hau eskoletan landu dela eta zer geratu dela, ez? Errespetua norberarekiko eta lagunarekiko izan behar dugula. Ordoa, kutsua, kanta guztiak guztiz ezberdinak dira, bata 2 urterako, bestia 3 urterako, eta kantak dira musika gaurkotuarekin orduan. Zer ailegatuko da. Gutxi bada ere, gure aportazioa eman nahi diogu, ez? Hezkuntzari, euskerari eta kasu honetan, zintzotasunari. Bai, sentsazioa du da, kaso oker nago, dantzari gero eta espazio gehiago ematen ari diozuela, edo nire pertzepzio bat da? Beti, gaude frogatzen. Gaude azkenean guk ilusioz betetako proiektua da, eta hasiera batean egin genuen ametsen urte betetzea diska, lehen aurrenekoa izan zena, hor grabatuko nuen diska, DVD eta pelikula egin genuen. Egin genuen kanta guztiak lotu eta lotura txiki batekin, gidoi txiki batekin animazioz, betetakoa, egin genuen pelikula antzeko bat. Gero, bururatu zitzaigun barantzak eta koreografiak sartzea. Horain genuen ez dakit, 3. diskari begira hor gabiltza, ez pentsabidi, ez dakit, animazioa, dantzak, ustartzea, azkenan publikoa da, ez? Azkenan haiek esaten egote, egizua, animatu egiten, eta guk, entzun, aholkua jaso eta horrela egiten dugu, aldugunarekin. Zehazki, dantzetaz ari garela, urriaren 24, atera zenuten Stop Plastic delako, jita edo bideoklipa, eta hor ez dakit, dantzari bereziki espazio nabarmena eman diozue, ez dakit inkluso hau zegoen zuen buruan, baina badu igual TikTokeko punto bat ere bai kanta horrek, Dugu TikToka aste honetan gainera. Bale. Egin dugu, nire nabilen, ikasten, zebat ikusi dituz, ohartu zarenez, dantzari zoragarriz inguratuta nago. Orduan, gia prest daukadanean TikToka ateratzea da, esan bezala, esan dut lehen 2 urtetik, 12-13 urtera bitarterako publikoa dugula, orduan. Hau kantu hau, dugu bereziki nagusiagoentzat,
Azken finean ikusten dugulako, eskolatik kanpo joaten direla ere, dantzak ikastera, talako koreografiak eta egiten lantzen dituztela, eta esan du, animatuko naiz ni ere, halako gauza bat egiten. Eta, bueno, uztartu egiten dugu ere, ikusten duzunez, itxasoa eta plastikoa, orduan, mezua, plastikoak, eta, bueno, gero, sartu dugu hor, nesken, esan dugu, empoderamentu hori, eta gero, dantzan, gaurkotu hori, ez? Osea, zergatik ez, dantza gaurkotu. Bai. Erraten duten bezala batzuek itxasoa hor bertan hasten delako, hirian bertan hasten delako, ez? Alkantarietan, nola baitere. Aipatzen genuen, dantzari guzti horiek, nondik atera da talde bikain hori? Talde hauek azkenean ahoz-ahokoa eta lagunak dira, Udaran grabatu genduen, udar jendea kanpoan, beti, urtean zehar, hainbat kontzertu ematen ditugu, horten ja, 70 kontzertu eman ditugu hortaz, gauz hauek prestatzeko denbora gutxi. Hortaz, hartu dituen, herriko lagun zoragarri batzuk, eta zanien, lortu alduzuen, lagun batzuk, eta ensaio egun bat jarri, eta ikusi duzue, bigarren egunean, zelako profesionalak diren, eta bikaina. Ensaio egun bat? Ensaio bat orokorra, gero bakoitzak berea egin du, ere etxean, profesionalak ez dira, eta maitagarriak kanpotik eta barrutik. Ikaragarria, bai, gainera ez dakit. Igual kamarak engainatzen du, baina koordinazio behintzat bete-betekoa da. Eta zu ere bai, ez dakit alakorik egina zenuen, erran nahi dut estetika horrekin gehiago igual nerabeetan pentsatuta, ez dakit, superstar modu horretan, ez dakit, zer mot ikusi zara paper horretan? Superstar ditzak. Azkenean, nagusiekin ere egiten dugu, zelan irakaskuntzan txikiekin nagusiekin, hor daude, eskolan daude, eta askotan, beti daude kanta guztiak ez txikiagoentzako edo begira, edo. Orduan, badakit animatu nindutela, olako koreografi, zailagoa edo egitera, eta ez dakit, oraindik oso denbora gutxi pasatu datera genuenetik, ez dira egunak ez da pasabez, ez dakit zelako harrera izan duen hemen nik gure herritik kanpoz, herrian badakigu, eta ez dakit, denborak esango du, azkenean ateratzen dugunean bideo bat, pentsa askotan, badaude herri batzuk, urte batera deskubritzen dituztela eta gero esaten dute, ze kanta dago, askoa da, eta entzun iztu, joango gara pizkanaka, eta nire ikasten, eta gero eta hoito esango nuke abesten eta dantzatzen, saiatzen garelako hor praktikatzen eta praktikatzen. Igual publiko hau pixkat zailagoa da, erran nahi dut, igual ez dakite, 3, 4, 5 urteko publiko horretan, baduzue ja, entzutea handia eta irisgarritasun handia, baina akaso nerabeak pixket komplikatuagoak dira, ez dakite, egin batean, badakigu nerabeak batzutan ez dakigula ongi nola iritsaien gana, eta gainera, kasu honetan baduzulako mundu guztiaren, mundu osoko nola baitere lehia, kompetentzia hori orduan, akaso, kasu honetan zailagoa izanen da, hor haien gana iristea. Gure ikuspuntua da bidea ez da horrela, ez dugu ikusten ez gaude ikusten besteek egiten dutena, besteek egiten duten hori, zoragarria da eta beti ongi etorria zenbat eta gauza gehiago egon, batez ere Euskal Herrian eta euskeraz, guretzako da, abaniko zoragarria. Azkenean, ezitzaileak irakaskuntza munduan gabiltza, eta azkenean gure etorkizuna aurrak eta nerabeak direla babestu behar ditugu. Gure aportazio txikia egiten dugu, ez dugu zailagoa dela, baina badego talderen bat edo lekuren bat non erabiltzen duten eta supersoriontzak diren, hori da munduko zoragarriena, Azkenean, munduko zara eta egiten zaren lekura eta gustatuko zaionari. Orduan, guk egiten hor botatzen dugu, maitasunak ditz egiten dugulako, eta horregatik esaten dizut ez dela, ez da helburua bezala baizik, eta hor dago. Nahi baduzu hartu, ikusi landu, sustatu eta aurrera, pizkat positiboago, edo pentsatu.
Orduan bai, ulertzen dudanez, zuen helburu nagusia nola baitere ez da nik erraten nuen bezala superstar bat bihurtzea, eta K-pop bezala hola milioika jarraitzaile izatea mundutik, Justin Bieber berri izatea, baizik eta erraten zenuen bezala ekarpen bat egitea azkenean. Horixe, azkenean, ulertzen dugu gainera, itxiko txikiak ez luketela, edo ez dutela eduki behar, ez? Halako telefonorik, ez, edabidetako halako gailurik, ez? Agia da gainera, gero eta harinago daukatela. Baina badaudela hor nerabeak, ez? Azkenean nerabentzako egin dugu ere, eta nerabe horiek, bueno, dantzatu da gozatzen badute kantarekin, aurrera. Era mai, erraten zenidan, lehenago kamaratik kanpozuek ez duzuela hemendik deus irabazten, hau da, ez da lukro asmoa duen proiektu bat. Ez, azkenean da proiektu bat, esan dizutela arestian, ez, maitasunek sortu dugula, denak irakaskuntzan edo irakaskuntzari lotuta gauden musikari edo pertsonak gara, guk gure lana daukagu, eta egiten duguna da, zuzeneko emanaldietatik, egiten duguna da, bideo grabatu, guztia azkenean finantziatu, ez? Orduan egiten duguna da, ekipo berria erosi, bideoa, kamera, edizioa, azkenean lan izugarria dago, eta horre guztiak ere balio. Por cierto, Mai, igual, Nafarrek ez dugu hainbertze ezagutzen, kantu kolore nola sortu zen? Nola zitzen ideia hau? Sortu zen, bueno, azkenan, irakaskuntzan geunden, esan genuen, zergatik ditugu kantak sortzen, asko baziren, baina ez, hainbeste duela 5 urte. Eta aurrenengo kanta egin genuen 7 koloreak, hortzadarri koloren esan nahia lantzeko. Eta harrera izugarria izan zuen, ondoren zuhaitzak, Euskal Herriko zuhaitzekin, urtaroak lantzeko. Eta hasi ginen, eta horrela, maitu dugu. Zuzenean ikuskizunak ematen, azkenan guztia kudeatzeko. Bikain, ez dakit Mai hori haundiegia egin den orain, edo ez, edo, bueno, nola da, zeren, karo, erran duzu, 60 emanaldi egin dituzuela, ostra, erran nahi dut horrek, zure lana gero, aparte baldin baduzu, horrek eskatzen du bizitzaren zati handi bat horri ematea. Hori da, baina esan dizuan bezala da, azkenak gure pasioa, ez? Osea, badago jende asko bukaratan, disfrutatzen duena, ez dakit leku batera joan, gu taldekideok osatzen dugu asteburuetan dantzatzen, asteburuetan herrietako txiki eta esain txikiak, eta familientzako ikuskizunak egiten ditugu. Ez aurrentzat, familientzako ikuskizunak prestatzen ditugu, ratotxo hori edo tartetxo hori, irriparrez eta alaitasunez, zabaltzen edo sustatzen badugu, hori da, gatoz gero, pilak superkargatu eta orduan indarrez beteta bueltatzen gara, eta egin eta egiteko nahiarekin, sortzeko. Nire gaine ditzen zait aski jarduera ederra zeren hainbertze arazo ekologiko ere ditugun mundu honetan, zer ederragoa dantza bera baino, ez duzula deus beharri, baizik eta gorputza bakarrik mugitu, dantzatzeko gogoa, pixket kantatu eta musika erran nahi dut ez duzu beharrik ezagit, zulo bat egin onbaiten hor materialak ateratzeko, energia gastatu ez olako deus ere, bakarrik, ez gu gure artean gizakien nola ere ederki pasatzen aldugun eta nola gozatzen aldugun azkenean, ez? Eta azkenan mezuren bat, beltzen bada, gozatzen, pentsatzen dute, hori importantea dela, eta ikuskizun berrian, baluarten, stop plastiken inguruan joango dan ikuskizun musikala egingo dugu, zuzenean jotzen dugu, eta gainera, musikal egiten dugu. Eta ara urbiltzen direnak, nola ere parte hartuko dute mundu jasangarriak honi, txip aldatzeko, eta hien kutsua ere izango dute, ikuskizunaren parte izanik. Beraz, horretarako aukera, abenduaren, 27an baluarten, gero ez egin Nafarroan toki gehiagotan egongo zareten? Txikioz, baluartekoa daukagu lotuta. Izan dizun bezala egon da gaudeia bagainanen, birritan, eta ze gustora, eta zeinen ongi, Gasteizetik beha izango gara, Mendizorrotzan, orduan, basiguna ere pizkanaka, euskera ez, pizkat sustatzen ere, inguru hauetan, eta gu ilusio handiz goaz, zuen gana ere. Hoixen da, Nafarro ere bai kantuz eta kolorez blaitzera azkenean, hemen ere behar dugulako.
Erraten genuen bezala, abenduaren 27an hitzordu hori, oraindik gelditzen da denboraxka bat. Ez dakit horretarako maiz sarrerak hartu beharko diran, ez dakit mugitu beharko garen horretarako, nola dago kontua? Begiratu, badaukazu Baluarteko web horrian, edo bestela guretik ere lasterbidea daukazu, baina egia da, 500 bat saldu dira, aurreneko guztiak. Orduan, oso pozik gaude azkenean, ez delako erreza ara heltzea, eta, halako harrerarekin, ja, desiatzen, estreinatzeko gainera bertan ikuskizun berria. Erabat ongi etorriak eta eskertzeko Amai egiten duzuen lana. Kantukolore.eus webgunean horretaz aparte, hor dago informazio gehiago eta erraten zuen bezala, klasean eta hezkuntzarekin lotutako ere jarduera eta proposamen handana bat. Beraz, irakasle eta guraso eta aurrak han ere sartzen aldire informazioa bilatzeko. Eta bertzena zerran duguna, han izanen da aukera, esna zaitez, denak ernatzen hasteko abenduaren 27an. Mai Salvador, Kantukoloreko, erraten genuen bezala, ahotsa, aurpegi ezaguna. Mai, mila eskerra hondit, zartuzun denbora tartetxo honengatik. Zuei, benetan plazerra izan da. Mila esker, esker. Hauxen izan da dena gaurkoz magazinean, asteazkenean etorriko gara. Itxasoak loituta, mundu osoa plastikoz zitota. Askararek botilak, zuku ontzi pil gardenak, jogurten pote eta poltsak, baino gelako ontziak, edo plastiko zorroak, poliespana poteak, plastikozko ontziak, metalezko ontziak, tetrabrikak, biziklatu, gogoratu remember.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.